egunon, edo eguardi ondan hori, kanporako girorik ez dago eta barruan hobeto ez dago. Badakitzue, gaurko bertso saioak ezaugarri berezi bat dakola, eta da Itanoakin dakon loturia. Saioa Oñatiko ikadixan barruan antolatu dugu, eta berez, bertso saio arrunta izan zekien, baina gaurkoan jarriko ditugun gaixak eta baita bertzolari honek etorri izana ez da kasualidade bat. Apropo saiatuko gara noka zein tokakin lotura bilaketan eta espero daigun bakoitza, ba bertso saiotik, bueno, bertso saiora sartu danean baino ekarpen gehiokin bultatu da dira etxera. Ni nauko hartu beharra dago ikadun barrixa naizela, eta hankia behin baino gehiotan sartuko dela. Orduan, ba, arrisku hori hartzeko prest, hankak lokatzetan sartu, eta hemen hartzeko lau bide lagunekin, dana errezago izango dalakoan, hasiko gara lanean. Hemen gure atzia, handikona hasita, Miren Artetxe, Aiko... Aitor Mendiluze, Uiana Iguera, eta Sebastian Litaso. Agur bana gina zego gara, eta? Ebaikotzean ikaldia zita euria zirrizarra. Atzo triki ikapoteoa eta ipar euri zeharra. Gaurrika bertso saio mundiala eta bidean kaskabarra. Tamarregunez eman da dago Oñatin belaino tzarra. Ez ote dago zuka egiteko oso eguraldi txarra. Asi orduko egun ondenoi, azken logurari aio. Angelusaren ordua joan da, ez errezatutan naio. Izketan ustez bageran hauek, aski abil, aski jaio. Toka zein noka egingo dego, alditugun aina saio. Zuen aldean nere ikari, isa faltatuko zaio. Egun on onik bada elur busti malkoz, bidea gurutzatu nahi genuen saltoz, sofa baino saio hau hobe baita askoz, ta kantatuko degu Itanoz itxatoz, jaso nahi genuen hori eskaintzera gatoz, jaso nahi genuen hori eskaintzera gatoz. Kaixo entzule, egun on ez da, gaurko aitago kiona. Aste buruan bete delako, iragarrita zegona. Aize euria eta elurra, degu kanpoan dagona. Baina nala ere entzule pila, urbildu zarete ona, txan
giro kaskarra dago, bertso entzuteko ona. Noiz erabaki zeben ikastea, zeinak inikendo zuen gustora, zein ingo zotzain gustora. Azpeitin jaio izana noski, horretarako mesede, edo norrekin ika egiten, lendikan oituta gaude, ta berdin dio zein gertatzen dan, horra aurrean parez pare, guk ika egiten baitiogu, apaiz da monjari ere, apaiz da monjari ere. Aitonak beti egin izan dit, aria etzedin eten, eta eskolan entzuten gendun, naiz etzan oiko izaten, mutilartean danak iziran, guri beti zu esaten, eta nik ika egin ezkero toka erantzuten zidaten, toka erantzuten zidaten. Guri aita zenak egiten zigun, eta guk horren arira, anaiekin talagun artean eman genion segida. Gaur irakasle nabil ordea, nik dedan lana hori da, ta ikaslei egin ezkero harritu egiten dira, harritu egiten dira. Nera benintzen bertso zalea, ta nahi nuen kantatzea, ta horretarako desio nuen bertso lagunak hartzea, denak mutilak eta nineska, hortxe zegoen trantzea, norrizateko beharrezko zen, zutik ira pasatzea, zutik ira pasatzea. Bueno, urrengo gaixa ifina aurretik, bideo txiki bat ikusiko. Aurrez abisei jotzuet, gaixa Aitor eta Sebastian zuen dagoa. Beraz, adi entzun. Eta karrokoa izateko erdea zin izan. Komplejoa egin euskun, Boronaz, kaseraz... Komplejoa, nik uste dut. Justo, komplejoa. Komplejoa. Eta benetan? Benetan? Nik uste dut komplejoa. Bai, bai. Zati, kala etorretik kalien ikaikia, hola, no? Kale zara zinioak? Bai. Ez baina, ez dut hori da, ez baina, bai. Gure komplejoak. Nik uste, azerretar komplejoa tekte, igual bukari hartan fin-fin ingo gero. Ika igual txibizetia dira ikorina. Etorri itzen nien oinertika, gure kasuan,
ba hori ir zerrizkio ta ba zerrentarrak ez dakiz zer dakiz orduan ba buru supite bat erdera aldaketia ta ja un poco este que da ni pensate y esa mierda en su esa tema se ve que ya estabas como un poco mejor y hoy día es que por lo menos etiñan hain baserritar bat bai gutxi simple que era como ver baserritar niñana momento batzuta Sebastián Daito, torri. Atzera ingu denbora. Deixote atzera, 250 urte inguru. I, Sebastián, Gebarako kondie jauntxu izango aiz. I, ez, barkatu, zu, Sebastián. A, ez, ez, beroi, Sebastián. Gebarako jantxua izango da, bai, hori da. Gebarako jantxua izango da, Sebastián. Beroi, oinateko kondia da. Aitor, Iberriz, Urbixan dabilen hartzai bat. Sebastián, Eizan dabilela, Aitorrekin trikitxin jau, eta Aitorren txakurra zaunkaka hasixako jauntxu bai. Usainen bat hartu xeo, no bai. Urbi aldean, eizean nabil, eta sortu da hausian. Artzai moduko norbait bigortxe, urrutira ikusia. Txakurra berriz meri zaunkaka, zer jarrera itxusia, edukazio bereko dira, txakurrata nagusia. Edukazio bereko beraz, alaxe baldin badio, baina ez ditek hemen balio, hainbeste izketa seriok, titulo edo izenak kendu, hankabikoak guztiok, iez naiz, iez aizela ni baino gehio, txakurrak antzeman zio. Ikondo dakit ire txakurra edukatua estela eta eure portatzen aiaiz eure txakurra bezela errespetoa sordirak neri gaizki behardek bestela tazuka edo peorika egin, pentsakondea naizela. Berorri egin behar aldiot, iegingo diat, aupa. Berriro ere parekatzea, nahiago bainian auta. Edukazio kontu horrekin zertan ator gure aurka, txakurrak agurregin naizian ikerantzun diok zaunka. Aizagolako txakurra beti askoz obedek katean, tarritzen hau kontra egiteko daukaken borondatean, urbian eta arroa saltzeaiz, noski euretzat kaltean, eure lekuan nik harriko haut, oinatira joatean. Bagolas
lasai presa hundirik ez diato oñatirako. Igande hontan mezaintzutera araotza joan beharko. Beraz alperrik abil ikonde haundikieto alako. Hemen ninegok neure lekuan iago lekutik kanpo. Miren da, Biana, urrengoa zuen dako, baina lasai, atzea, beste bideotxo bat ikusi pexo nago, eta gero, tranquil, kantuan egin. Baserriki datorren gauza bat, eta igual hori begaltzen fanda, baina mutiku ez da izatik mantenitu ben, dan eskak ez. Ez da girrarua, ez girrarua da. Zeratik mutilak, ingo mutilak, hori, hogeta bi, hogeta iru, hogeta lau, hogeta horretuko egun artien, euren modu, euren modu da, ikizena, eta neskan artien. Mutiko pexekin, ero, sakar pexekin bai lotu izan dela, ez? Egunten dugu, eta bori, gizon hartian imitiko gauza bat. Torduan, ba, emakumia irin, ba, peaiken ez torzen zeo zebalitzen duan. Hori, bode, gomo da, matxismo apropiatia, gomo nori be, zein ikar, egunten dugu, ika, badabitzola gauza sakarra, ero, aldarra dela, ez? Emakumia, san, alaxe, zan bizar suabi guai, zan bizar nen... edukatibua eta esan bieza. Gizakumia berriz, baldarrago esan bieza. Ika ikin dauen emakumia, da igual baldarra edo baldarkixia edo ez ditu. Bai? Eta ba, gizonezkoan artian ez, gizonezkoa gizora hori ikuso, ez dakit. Baina itxian hori entzun eta bere ama, bueno, hori edukazio batia, bintzaitxe xakola, andrartian, igual andrak mutila ez, mutila artian ez, baina andrak tianika, oi, edukazio falta horra da, eh? Ez zunan jasua, ez zunan dotoria, zunan txusma izkuntza. Hori. Eta mutikuak beti duzunea eskubide gizio, txusma izateko, eh? Biagazko bada, lotza baina izateko, eskubide horrek izan txun beti, emakumiok fina zintzu hau, esaneku hau, ez beti izan behar izan xo nau. Beti demostra hobia da, ez da? Beti txukun eta edukazinuakin eta zuka eta berorik abaldin mao nobeto, ez? Hundio, koma respecto esatean da, ez? Ez hona gaztoke jala tikia, ba, bueno, normala, zan, baina dukitia, ez? Zan, balora zinio desberdina da koso, zidadien emakumienak eta gizunenak. Egoin bai, elkartetan emakumien sartu gara, taleko eskotan, ez? Baina hor, gauza asko dira urte askotan gizonezkoen apakarizienak, gaur dira jarraitu ikuna horreko askotan. Eta hor, nire ustez asko landu daude horiek eta mantenio daude guk igual, ba, bueno, beste leku batzota fanga, eta ba, geixo, importa osku, izan nire dozku, zezango eta gureatik eta horak iztu egin. Etxetik kanpoko eremu sozial hori gizakumien beti eukizona, ez da? Dala aizialdixan edo dala lantokizan, ez da? Zeria, etxetik kanpora, bueno, ba, etxetik kanpora lana izan dagoenak beti, izan ditun gizakumiak, ez du? Eta egisa da, hor, bizirauteko eremu bat eukidabela gizakumien arteko ika horrek. Eta emakumiak berriz, etxetik kanpora lan egiten, keheru dago hasi ditu. Ja, emakumien arteko ika hori galdute hauela. Eta orduan, ba, biharra da, bai, igual, gizakumien ikat bizirik ironxo nahi zuzen, hori, eukidabelako, maila sozialeko eremu hori ez da erabiteko, berdinen arteko talde horreik, gizakumienak. Eta horrein, Miren eta Oiana. Bideoan agertu den emakumeen egoeran egon zaizue bisok, ikaiteko lotzatuta. Eta hori, ikusten duzu batean ikaitea godan daula. Horrek, ikaiteko gogoa piztu dutzu, eh? Baina, karo, Oiana, aditz danak, forma danak egoki eta zuzen esan arte,
etxon ahoi zabalduko. Mirena eta aldez, Mirena egin, berdin txau, zein egin, zela egin, edo zein egin, edo zela. Egin nahi dinat baina ezin naun ausartu, aldiro zalantzezta akatzez ohartu, aditzak forma egokiz hemen nola sartu, berdintxu menpeko perpausekin identifikatu. Ika egiten zinana, lehenunan gizona, edo baserri punta bateko amona, baina orain modan zago, animali euere etorriai ona, adiz laguntzaileak horrek igual xona. Kontrolatzen ez danik ez den ageriko, adiz komplexu egirik ez erabiliko, pentsatzen hasi dana ta hitzekin ito, espazioa ez alden oso ibiliko, ta muga hori ez den soilik simboliko. Nik ikasten ez dinat ordurik galduko, bazeuzkanat nik hemen hitzat hainbat truko, ez badakin aditza asmatuta punto, esaldi bukaerara iritsi orduko, nitaz aparte ez den inorro hartuko. Irekin aritzen naun eroso ta lasai, baino bestekin enaun abiatzeko gai. Nobiotan eininan nuela senar gai, betik gora ezin den taparez pare bai, senarrak neri ezidan ikarik egin nahi. Baetzan irea egin senarran akatsa, laguntza gabe ez den bat ere erraza, baina noka lagunen talde txora pasa, ta naiz hasieran senti txarra ta eskasa, gaizki egitea den lehenengo urratsa. Uste zo bat pitma dula,
Zituta ero, pikima giroketako kantuat, pilekotzuet. Adi entzun kantuari. Zuepe bai, segero Miren, Aitor eta Sebastian, kanta dut. Esaten dagoen moduan, ba, deklinatuko dut hau. Orduan, zuetako bakoitzari, oinatiko ikanuan dauen aditz forma bat banatuko dutzuet, eta saiatu biako zait, bertzo baten, ba, bertzo bat osaketan, aditz forma hau erabiliz. Hemen originala lidadea, sormena liurre. Baina, mugotzuet, noka zintoka, zeuek erabai. Seguei desamos. Era gozi Sebastian, Txunai, Txanai. Barkatu, Txunai, Txai. Txanai. Ole, mirare. Bai, betaurrekoak etxean hartu txuak. Txunai, Txuai. Txanai, Txai. Da Txan, Txan. Dano garri? Oso, no, fenomeno. Igande guardian edo zertako gai probetxua atera onuntza bisitai eta ekupiluzatutako gombita eskeai lagunak ditut baina inortzok etxunai. Eta horrekoak falta, ta ezin ulertu, ai. Nere iztegian ez naun, arrapatzeko gai. Noka esan da, joan adi izan leiken txanai. Ta txakurri zen nahiko dotorea den txai. Ume batek ikusi eta ezin jasan.
makilak intxak eman ta magia ta tatxan, txantxiku bihurtu zen Oñatiko plaza. Bueno, Iana, torrai. I oso ondo ezagutan donan emakumezko bat izango aiz. Hain zuzen be, Plazida Otaino papeletik kantako don. Bueno, Plazida, 1876a, jaixo zonan, zizurkilen, errekalde baserxan, eta 1944an, hil herri bertan. Otaino eta arren familiexako izan arren, gure gana oso gauza gutxi aiadon bera iburuz. Hemen atzeko argazki hori eta apenas bi bertzo. Etxian, aitiakin bertzotan eken ona. Baina laro eta lau urte bete arte, ez honan plaza irekixan jende aurrean inoiz kantatu. Bat gaur jarri eiz, atzea plaza horri begira, ze aldatu dut, ze xan aldatitako. Orain jarri zidaten zizurkilen plaza.
Etorri, Aitor eta Miren. Aitor eta Miren, aita alabak zai. Aitor, alabia ezin dominota abil. Eta gaina hon, hori gutxi ez eta etxak bai ikasi hasi berretan. Alabanik zer egin bazaukanak lana, ez tekezik eta hau etxean emana. Ika astea ez den mine mandidana, arazoa den neri esan dinadana. Etzak alperrik eska, alaba umilik, mendeko izan baino naio diat hilik, ta jarri beharko nauk ormatik zintzilik, ez errez esateko egona isilik. Beraz etxe denetan bezelako deman, I eta biak jardun behar dinauteman, zintzilikan jartzeko bidea antzeman, ai alaba etzaidan ideiarik eman. Honek bihurtu berdik egoera larria, baina gika egitea ta ikustea orpuzten ire eztarria, bi aldiz egiten zaidak divertigarria. Beraz ez errespeto ta ez neurri edo, etxe bakarrerako aizen bat endredo, bi pauseotan zetorren erdian zaibego, lendabiziko hitza ta zentzua gero. Zentzua bazeukeat, ai baina ik enfin, naiz egiten dituan nahikoa alegin, baina etxe honetan gu ez geudek berdin, goian negota otoi berorika egin. Berorriari ies aritzen atzaion, lehen gehiegi unan ta orain ezin egon, baina errespetoa beti oidela on, oraindik ezpadakin antzemango dion. Nere edukazioan ikegin deklana, naiz amatxok eraman gehienean zama, beti arrazoi dikta entzunezak ama, nere azpaza ikustatzen ire kulpadana. Sebastián Doriana, urbillo. Sebastián, y marrazkiko txantxiko izango ez. Da, uian ahi berriz, txantxikoa topauta eskuartian hartu dauen eskia. Zinen, xake? Iguan ire printze urdina izango. Ala printzesa da Rosa. Ikera bat. Thank you.
aurkitu nuen euripean ta krokroka. Geroztik hartu nuen eskutan ta hauze piztia mota. Momentu zuka egin godizut nere dudatan agota. Zuk aukeratu zer tokatzen dan zutzat toka edo onoka. Putzuan egon zure eskuan orain biok parez pare. Gertaera hau izaliteke noski biontzat mesede. Eta izketan nolatan hasi aizu zalantzan altzaude. Musu isilik emaliteke itzik erabili gabe. Musu eskean hasita zaude, baino eskaera gisa. Ez dakat argi zer tokatzen dan tanurantza doan brisa. Txuri edo beltz izan ezean, izan baita iteke grisa. Zuzertzera bat txai edo tatxan, edo tatarteko isa. Hainbat zalantza dituzu nunbait gehiengoaren antzera. Baina ez zaitez inoiz ausartu aukera hauek galtzera. Bere alaxe izango dezu argitasunan asera. Eta emaitza jakingo dezu zeu arriskatzen bazera. Musu eskean zabiltza berriz ze insistente tipua. Insistentziak ematen dizu behintzat arraren tipua. Baina musu bat ematea da printzearen meritua. Printze printzesa bat baino naio detasko zaz txantxikua. Dirudienez alper alperrik nago ni musuaren zai. Lagun usteko bat aurkituta azkenean neure etxai. Printze edo printzesa izan iteke izan musu emateko gai. Bizi guztian maskarazpian ez dudalako bizi nahi. Aitxantxiku hau zer izan leike, neska edo eta mutila. Txantxiku gisa gustatzen zaitza, hortan geratu dadila. Metro erdira ez alda eltzen, luze min gain borobila. Ni egongo naiz hemen zaieta, zatuzu musuan bila. Pixka bat urbiltzen ere, gubagoa.
azkenera, konponbidea badaukagula, hartuan nago tankera. Ausartuko naiz nagon tokitik, saltotxo bat egitera, Espainetara iritsiko naiz, pixka makurtzen bazera. Bueno, asmate zuna guzta ez atzua. Bai, bale. Sebastian da Miren. Torri. A ber. Bakoitzai, emungotzu etolako zea bat, txartel bat, eta galderantzunetan asmaubiako dozuea, zer zei biten dauen bestian txartelian, bai? Zaleke kontzeptu bat, zaleke objektu bat, zaleke, bueno, zuek eda bai. Galdetu eta bestiak erantzun dut zuen, bale? Zein hasikoa? Ba, iri egun guztat. Ik ez egun zea, eta zuek isili. Zei, publikoai? Bai, isia esan dut. Ondo guztun da zuen? Letra txukuna, eh? Biziduna ote da lehenengo galdera. Espainia igual horrekin zeu biziko zera. Ordun kontzeptua da ala hilda dago. Ez orain dikta hobe luzaro balego. Bueno, kontzeptua da edota da gauza. Aizu hori ez daukana nolako jentuza. Ez didazu erantzun aurreko galdera. Zoazelako beti bide okerrera. Bueno, ba eskuekin uki aldaiteke. Ez da aurkizen nahi dan bezain merke. Baina erosi daiteke supermerkatuan. Ez da gainera ez dago prezio altuan. Sentimentua dela hartzen dut usaia. Ez da egia baina bide hortatik saia. Orduan idea bat izan behar bada. Ez baina te honean jodezu aldaba. Sentimendu ideia ze etereoa. Baina hortik handator zorionan geroa. Zoriona esan duzu dirua izango da. Ez hori ere ez da gaur egun gomoda. Laguntasuna izan liteke apika. Baina hortik urruti ez da bi praktika. Orduan poteoa da kontzeptu hori. Espainia oso gogoko zaion askori. Orduan sexua da ez daukatu dari. Aizu izan ezkero ez daukan bukari. Bueno, eman pista bat galdutan agotan. Bata beste aien manda ez zaio importa. Bakea ematea da falta zaiguna. Espainia izaleike bakea laguna. Errespetua izan liteke orduan. Espainia bide hortatik zuluzaro juan. Hemen eman lehenengo letra aspertzen ari naiz. Aizuka esan eta hasioi gera maiz. Bagalduta nagota eman bigarrena. Dena eman ezkero esan dadatena. Karekin hasten data arekin bukatu.
baina pixka-pixka bazera gerturatu. Kortesia ez daba izango gaurkoa, ez baina bide hortatik gau ondo dijoa. Sexutik ez dagoan urrun kariñoa, zu bide hortatik beti zure peñoa. Nere ohitura ez da kaso egitea, baina komeni zaizu aurre jakitea. Sebastia jendea aspertzen ari da, konfiantza ez dauka gaur zuri begira. Berak esan aldunik esan behar nuena, ezintzen du nazmatu gauzan abarbera. Zer da gauza bat edo zerbait biziduna, ez bata ez bestea saiatu laguna. Kasualitatea da edo generoa, oraintxe egin didazu galdera eroa. Norbera galdu edo ta beste gemana, beste gematean izaten da lana. Ematen da burura edota eskura, belarrira askotan etzazula duda. Ha! Badakita izu zer dan esplikazioa, ez baina erantzuna bide hortatik doa. Beti alaigarria izaten ote da, bihurtzen da minutu batzutik aurrera. Beraz aspergarria luzatutakoan, bai bide honetik zoaz Sebastian gaurkoan. Ez tegu bai izango apaizan zer noia, ez baina hortan apaizek jotzen dute goia. Beraz jardun da jardun ez erresan gabe, bai bide horretatik oso zuzen zaude. Izen bakarra aldu edota gehiago, bakarra esan eta nahikoa da klaro. Izen bakarra badu zail da asmatzea, ona da aditz lagun baten pentsatzea. Ez tegua izango lata ematea, sinonimo bat ematzen guzu maitea. Orain sinonimoa pelma izateana, terekin hasten da eta hor daukazu plana. Terekin hasten bada izaleik etxapa. Ariketia bakarrik ikia oso zaiak isat, eta bi bolondrez usto baduzela publiko artean da, lide, txan, igo favorez. Aitor, ire biharra behar, baxango hau. Bueno, kontua da, ikaldexa nahitzakixa, oinatik mobilerako aplikazioa sortu dugula. Aplikazio barri hori, bueno, horrek, apai, xauk izan nahi dut. Aporren helburua, bost astetan oinatiko ikianua ikastia menperaketia dut. Baxakixa hau, i oso teknologia salia izela. Jarri dut martxan nire telefonuan, eta horra zituk galdera batzuk aherketan pantailan. Baina galdera horraek, lide eta etxaunek jarriko zkai. Puntu bitartez, orduan. Eura puntua jarri eta ikerantzun. Sorteo eta ia gaurko ikapilula gaindiketako gaia izen.
zer ikasi gura dok joku honen bidez. Oñatiko iketa eiten adibidez, baina ala ere ez dek azaltzen ainerrez, tanik ez dakidana esaiak mesedez. Oñatiarra ez ba aiz nahiko saia da hau. Dena xixa, xixo, xixixau eta xixau. Ni burua apurtzen abilen mila gau. Tai laguntzaietzan nork izendatu nau. Mutilak neskai toka edo noka. Albaldin badek noka behar zaion bota, baina egiten ditun hainbat akats mota, alegin du ezkero etzaiok inporta. Tagu gabitzak iken zarraueri ikan. Nere iritzirako ohitura polita, lehengo konpleju zarrei gaurkotik kritika, parekatuko gaitunik eta narita. Asko ikasi alduk aplikazinotik, ez baino alegindu egin auk gogotik, burua beratuta atera nauk hortik, orain itzuli zaidak ez bazailin bortik. Nik uste zuat, garkua afrodozula eta bixar parasiteko moga nahuela. Oin, miren da uiana, zuen dako zuzendu eta fango da bideua, baina bueno, danon dako, eh? Abesti bat izango da, bai? Entzun, hartuko da bat emat abesti hori joaz, eta gero epineko zuet gaixa. Egintzan pardel eskontzan baino, hobe denez jazan. Amaik andre gaztek etxian badute, giltzagabe pardela salgai eta merke. Baldin erostun ikan baldin baduteke, ezkarik asko bekin zalduko nuteke. Landara, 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 Gehiago ere, ala gintza galdez, landara, landa, landa.
Josefina, no prest. No. Oiana, tik, hogei urte oian, ire bikotiakin. Eskonduta eta piume. Ik miren, ez dakon bikote formalik. Eta beti galdera igualak entzun bihar esateikun. Zertik, noizko? Bueno, atara duzue denporia elkarrekin kafetxoa hartzeko. Eta pixok dakotzu esalantzak aurra sartutako erabakixen inguruan. Berez eninan deus erabaki, ohitura baiunan jiran, bertan ezkonduta ekartzea, ume txikiak segidan, askatasunez ibilbidean, inbiria ematen didan, inbirirako motiborik ik ikuste ote den nigan. Bide hortatik segi behar ninan, ez dinat aldatuko gaiz, ta etzekinat bikote ezan, dit dudan onura edo gaiz. Utsuneari zirtzar esan da, gogoz parregin jarren maiz, orain zalantzak sortu zaizkidan, ta ik zorion txualaiz. Naiz gehienetan sentitzen naizen zorion txua horrela, sarri askotan estutzen zaidan, ez darri bueltan kordela. Eta naiz jakin besten autua, errespetatu behar dela. Irikalean erantzi diten, pardel faltaren pardela. Naiz ni ederki bizi naizen neu, bakarrik pardelik gabe, kanpo presio latza zeukanat, inguru hontan alare. Eta batzutan bakartasuna, bihurtzen den bakardade, ikalakorik sentitzen aldun jende zinguratutare. Bakardadea lortu nahi badun bilaka inteke ama, jendea bueltan izanagatik iretzako baiten lana. Baina nondik den heldua orain sorbalden gaineko zama, erorrek daukan utxunea edo den gizarteak emana. Naiz mila gauza bizi gaztetan, lagun arteko mobidan, ta orain lagunak etxean izan, haien familien jiran. Etzekin handik utxune hause, berez nundikan ari dan, nerea edo gizartearena, baina sortu egin zidan.
hartzen ez utzi eta bultzaion aurrera. Bi emakume lagunak gaitun beraz aizpak gauza bera. Gure etxean beti izango aiz gure umen izeba. Noizko umea, noizko umea, ibili zaizkidan kexan, ta ze presio urte hauetan, ume batek harri nezan. Diferentzi bat zeuken aguguk gure bizitzaren presan, damutzen banaun esango dinat, baina ikezingo dunesa. Bueno, danon dago ariketatxo bat pinukotzuet, beraz jaikin, kukago prestatu bitiartian, ja bukara da armeien gara. Oñatiko auzo desberdinetatik ailegaudia guregana Erreusak proiektuan bitartez. Baina badakitzu ez erdian. Bakoitzak aukeratu izue bat. Amorru egin omuntan dutzuena edo maitasun berezioa bat ematekiko. Ba. Artu ikutu, bueno, hangoa igual ez, baina besteak ikutu zekei. Eta inbian duzuena ba, ia igartan duzuen zentako dian. Baina, bueno, erabilera barriden bat asmaiken bat duztezue, igual Javiak gustora. Bai, bertzo baten, ia zertarako ete dian objetuak. Teknika berri bat asmatu da Oñatin hauek tarteko. Bi makila hauek ibiltzen dira paella handiak jateko. Hauek neguko kantzontziloak otzikan ez pasatzeko. Eta zulo gero tabernan kartera ateratzeko. Hori prensa bat izan leikela ohartuko zan edonor. Jakingo nuke zenbatxu gazta egindan gaur artean hor. Burnizko tresna beko suan ez ote dugu jarriko. Gaur bezelako egualdiakin ez da gaizki etorriko. Beste teknika berri bat hemen makil berdinak tarteko. Ez importatila da parrandan eulirik ez urbiltzeko. Urut
Nondik sartuta hauek mangak derrigor geldi egona. Jazteko ez da polita, baina zoroak lotzeko ona. Pentsa horrekin aipatu denik, jarri daitekela festa. Uxatuko den nor asten bada, umeak noizko galdezka. Idaurra, eta idaurra ba aliajo eta adiez ba aliajo eta lekatik alia atateko. Pero Santiago die geura ona ba baki balileke. Eta beste hori zela telasko hori da kulero eraixa. Eta kulero eraixa da garai baten behitxuria emakumezkoa txixa zutik itxene bilako. Eta, bueno, ba, erosua haua izan zedien, ba, zurua dako, beste barik. Bueno, zuek, bukara arrimau gara, edertu ibilizai, plazer bat izan da, bai, plazia ulako beteta, zintzo eta bero ikustia, bai, ja, hemen atzeko jarduna, nire aldetik eskerrek asko, bai, lanian, bueno, soinu teknikari, grabaketan, zilak jarten ibilidian gaztiei, hemen atzian saioa prepareken ibilidian danairi, mila esker. Eta bueno, gogoan hartu, ikaldixea ez dala gaurrak agoten, onio abenduan bostarte irango dagoela, horrezku horri batzuk txidotzu egu, eta bertan egitara dudana dator. Guziko gara beste ekintzetan behar, baina bukaera gordua dio da, agur banakin agurtuko gara. Ezkerrik asko gure. Praktikatzeko trago txiki bat arranon, esan beharra da.